Kaixo, txoriene, zelan, zigor, ez da burua? Ondo. Nobeda de gabe. Bai. Astia gaur gozo hasiko dugu, ekizue astelenetan, postriak ekartza dutzu egula, errez da gozoak, zedanak ez dira postriak. Adibidez, nik gaurin biotena, gozaltzeko alda, merixendarako, postrerako, zagatik ez? Gaieta batzu dira. Eta gaieta, berezi batzuk edo lehenko gunean, sare sozialetan ikusi nitxun, ze die tatin gaietak deitzen dira. Orduan zagarra dukate. Zagarra, berez tatina, buelta ematen eta ez dauka, baina, ez dakit, zagarra karamelatu egiten da. Daukoa gainean? Bai. Orduan. Horregatik izango da, ez? Tatina... Bai, ez dakit, inspirazioa berez hori da. Nik egia esan, azken urteotan dastatu duen txokolate tarta oberena, eta ziur errezena dela, brutala txokolate tarta hau, eta benetan gomendatzen dizu dela, geratzea ze, da Alberto niveleko, benetan, errez eta oso goxua. Ikusiko dugu, nire errezetia bintzat, holan joango da. Lehengo gurina zu baixoan kozinauko, marroixka jarri arte eta hori osten utziko. Gero, azukriakin nahaziko, jarraian arrautza, irina, legamia eta bikarbonatua botako eta berriz nahazi. Txokolatia bota eta berriz nahazi. Eta gero, koiara batekin ingitxugu olako bolak, labeko erretilu batera atara, eta 10 minutuz 180 gradutara kozinatu. Bitxartian zagarra laukitxikitan zatitxu eta gurinakin eta azukriakin karamelizatuko dugu. Eta gaietak labetik atarata, oindik bero dauzela koiara batekin emongotzau olako forma bat, zulo bat itxeko, eta zulo horretan zagarra jarriko gaietak preste egoteko. Beraz, nik uste dut hortik datorrela tatinena, ez? Tatina ikuste dozunean bada ostorea, naiz eta prestakuntza oso desberdina izan, baina ostorea eta barruan bauka zagarra. Eta hau, azkenean berdina da, gaieta bat. Baina zagar karamelizatuak, ez? Bai. Horrek behintzat ingo ditut. Eta hasiko naz, hau, enjogu noizpaitz, da gurina berotzen, eta gurin honei deitzen jako, ur gurina. Urrana, fruitu lehorrenak. Azkenean hau berotzen dugunean, bauka olako puntu bat, marroixka, usaina bebai, zaporian, eta bauka, ez dakit, tostauan zaporia, fruitu lehorrena, ez, esaten da. Beraz, hor zumotelean jartzen da, eta holan gorritzen uzten da pixka bat, eta, kolorea ilundu iten da, kontu zibili barra, ez erretzeko, zerreina da baita, gurina, eta gero, karameloarekin moduan puntu hartzen dione, nola hartzen da, egiten, gero eta gehiago egin, eta aldatu egiten da, guk hemen, berriro egiteko goa dukat, finanziar, deitzen dira, finanziarra die, bizkotxo batzuk, jatetxe, goi mailako jatetxetan modan ontzan, eta hau jartzen zen postreak atera baino lehenago, finanziarrak. Eta finanziar izena dator, eta hor garrantzitsua zen, lehenengo hartu eta gurina urtzea eta ur krema puntu hori ematea, o txigortzea pixka bat, ze horrek ematen zion zaporea. Eta zeukan finanziar izena zen, ze horako urre lingoten itxura daukat, dirola luzengak eta finak eta kolore, esan dezagun horiska, gorriska aldera, holan horiska urreare kolorea daukat, ez? Finantza aldetik. Eta da, honekin almendrakin indako, almendra irinakin indako bizkotxo bat, neko esea, oso goxua direna, eta berez, ez daukala zailtasun handiri, baina gurinari bere puntu ematea garrantzitsua dela. Eta hemen, behin initut txorienen, da berri igual ekarriko itxotak gian, ez da, azken tradizionaletan ekarri alda, naiz eta Euskal Herrikoa izan zen. Hau, horrek ez, zigorrek esan dauena, utzi bida apurtxo bat zu ertainian, motelian itxen, bestela asko erreko da, eta horiz jauk interesatzen, ez? Azkenean bakarrik eratuko da, beltza, zapore bai bingotza aukiko dau, hori ez, gutxinaka, kolore marroixka hartu arte. Gero, pasako dugu, eta konturatuko gara bai, bi geruza aukitzea itxula, bat gehiago, aparrana, eta gurinana, ez? Gurina azkenean klarifikatu bai itxen da. Zehazte aldera, hiru izango ziren. Gainean bitxi bat itzen zaio, gero gurina, eta gero behian sueroa, ura, horre esnearen sueroa izaten dena. Hori behian izango zen, baina, hori, kristales kontzi batean ikusik, bitxa hasieran itzen zaio, eta hori bitxa hori zikina izaten, hori kentzea komen izaten. Eta holaxe ingo dugu. Bueno, zagar kontuak garritxo, zuok esan, zer behar zuen? Kontako zut, aurreratziarren, Gero ikusiko zu esela geratzen dan likidua. Aurreratu, ja, karri zu hori. Nik aurreratu eta ekarri dut. Eta ze hotza behar zen du gero, ez?
Bai, holako, bueno, epela, ez da, otzotza be, ez. Bai, holan, epeltxo, eta holaxe geratzen da. Usaia ba, aparta eta kolore hau, ikuste duzu desberdin jasuna badauela, hau da hori horixa, eta hau da ba, urre kolorekoa, marroixka pesta, baina, emate bestixata dana. Eta hau da, azukriakin naziko duguna, ba, gure gaietak itxan, azteko. Oso, ondo? Bueno, bari, zagar kontua ekarri zizut, da pila bat esanik kizkina. Ia ba, bota, igual ba, eskizkit. Lehengoa, ebak jantzuen fruitua zagarra etzan izan. Baizera. Ez, zan fruta debekatuaren zuaitza, baina esan zagarrandoa. Hor, 322. Urtean, Kristo ondorengo 322. Urtean, hebrearretik latinera itzuli zutenean, hor zegoen malus, txarra, eta malus, zagarrondoa, baina bigarren zagarrondoko aba da, holako tilde berezi badauka, eta orduan da malus. Ez da malus. Eta itzuli zuen zagarrondoa, zuaitz txarra beharrean. Osa, bizitza danian, pentsatzen zagarra zala? Bai, ba, zagarrak ez zokan zekusirik. 2025 enteratzen gara ez gara zagarra? Ez, eman... Baina argazki danetan da, holako irudi danetan agatzen da. Baina hori jakin izan da. Baina, bueno, segaitik, hola itzuli zutelako, Elisak jarraitu izuen horrekin, segero Elisa breharrekin, bueno, bak hortik itzuli izan ez da, ez zuen holan utzi zuten, eta zagarrondo erabilizan, baina zen fruitu debekatua, ez zela zagarra. Gero beste bat, Newtonen teoria. Zagarra jauzi jakola, eta ez zen zagarra, zen madari xasan ontxe? Ez, berak inungo momentutan ez du esaten, bere idatzietan inuz ez da gertzen zagar bat. Horri geroko atzetik etorri zien eta jendeak eta idatzi zuena, haiek idatzi zuten zagarra. Bera Newtonen idatzietan, zagarrik ez da gertzen. Baina, bueno, hemen erreza da, hartu eta jarriko dut eta, pum, zagarra, jazta, erori zitzaio zagarra eta horti dator, ez. Kontakotzu gauza bat? Bota. Sudafrikan ikasi nagoena. Bakizu zedan Mandela efektua. Zin. Han kontatu zen, Mandela efektua da... Mandela da, dana da Mandela, Ego Afrikan. Mandela etorri bidea, Mandela ez da gizar, zema Mandela... Baina, nazioarteko gauzea da, eta Mandela efektua da gauza bat, berez, gezurra dana, edo ez dana pasau, baina guk hiltzatuta daukaguna. Adibidez, sorpresa, Ricky Martin eta marmelada pote bat, eta txakur bat. Hori ez dagia. Baina mundu osoak hiltzatu dauka bere buruan, ez? Hori, ba, adibidez... Ez dakitenentzako da, hori esaten dute, ez? Mingaina txarra, gor zer da, Ricky Martin abeslariari, telebista saio batean izkutuan izuten... Ba, ez dakit, baina, bueno, marmelada igurtzen zuela bere alde batzuetan, da txakurrak... Ba hori, etzan gertatu, baina badau jendiak sinisten dauela hori ikusi zaola naiz eta ez da inuna gertu. Ez da inuna gertu da, zagarrana da, olako gauza batzuk hiltzatuta ditugu, naiz eta egisa ez esan. Eta hori Mandela efektua ditzen jako, ze Mandela kartzeletik atala zanean, 81an, 80. Hamarkadan, atala zanean, jendiak esaten zauen, baina... Nik tipo hau, tipo honen funerala ikusi egin jo telebistan, nik tipo hau pentsatzen hauen hila zaula, eta hori pila bat jendeko lan, holan esaten zauen, eta hortik Mandela efektua, horri deitu holako gauzei. Holako anekdotei, holako gauza pasatzen dinean da, baina hau, ez da gezur, ez da egia da. Ba, nik egia zan ere, bai, nik hauek Newtonena eta Zagarrana eta Ebarena eta hori horrela beti entzun izan dugula, baina gero egia da, irakurtzen ibilen naiz, eta horren, eta, artikulu bat baino gehiago aurkitu dut, horren inguruan, eta, behitu, egia da bezala, asiati datozela, gero hemendik askotan aipatzen ditu, ez? Patatataz, ero piperretaz egiten dugunean, guk hemen 4 patata barietate jate ditugu, baina 6.000 ero 5.000 baino gehiago daude. Ero piperra guk hemen 6-7 ezautzen ditugu, baina milaka eta milaka daude. Zagarrekin, 6.000 eta 500 barietate baino gehiago daude. 6.000? Eta 500. Barietate baino gehiago daude. Nik ezagun notzun, ez dakit, 5, Granny Smith... Pink Lady... Pentsa, egunero patri, zagar bat jango bagenu, barietate bat, 20 urte baino gehiago beharko genituzke, gaur egun dauden barietate guztia dastatzeko. Jarri bentsat. Eta egunero zagar bakaten 20 urte beharko genituzke, gaur egun dauden barietate guztiak dastatu alizateko. Jarri bentsat bi egunian edo.
bi barietate egunean. Bai, Soina, orduan 10 urte. Urte batzu badira. hemen ikuste duzue, hau, zela argitzen doian, hemen sartu dutzagu gurina, sartu dutzagu azukrea, Bai. bueno, panela azukrea kasu honetan, eta arrautza. Hemen txea euskauia, osagai, eseak izango zienak, eta ontsi jarri ditugu lehorrak. Alde batetik, irina, legamia eta bikarbonatua, edo bikarbonatua eta legamia zeia, ilazakoratzen zein zein. Hau, bikarbonatua eta hau legamia. Oso ondo. Bikarbonatua da, Testura egia dauka. legamia da hautza moduan da, bestea da gatzan gatz fin baten Eixa da itxura honek, gehiago. bai, tankera gehiago Bikarbonatua. daukala. Eta gatza aipatu duzun hontan, gatza bebai apurtxo Vale. bat gozuei botatzen jakia apurtza saporia altzatzeko. Oso ondo. Naiz eta gozuak izan. Beraz, bueno, orea jarraitzen. Ingo honek koloreatzen. Bueno, badoia gutxinaka, gogoratu hori zu basuan jarri dugula. Oso Eta? ondo. Legunean bota zenian, ez dakit zerekin izan zen galdera bat, Zein da munduko ekoizle handiena, zerekin izan zen? Txarrixekin. Ja, txarriekin. Bena, sagarretan. Zagarretan, Bai, zeintzu dira ekoizle handienak. Batzu daudeta. Venga. Zelanda hundia. Ez dago, Zelanda berrian badaude, baina, Zelanda berria hori. bueno, txarrien bezala, Bai, Txina? Txina. lengua Txina, Ez que, herriala hundixa data. bai, bueno, estatu batuak, baina gero badaude beste batzuk, Turkia, Polonia eta Italia bezala, ez Abetu. direla haina handiak, baina, bueno, beste bi erraldoi hauen atzetik doaztenak. Bai, Italia be bai, Bai, eta Zelanda berriana nik entzun da neukaz, zenin nire lagun badauka, juntzana, Jonkepa, Zelanda berrira, bueno, Zelanda berrira bizitatzeko aitzakiarekin, sagarrak biltzera, inzituenan denboraldi bat sagarrak biltzen. Bai, nik horregatik esakutu dugu, bai. Berak denboraldi bat izuen sagarrak biltzen, eta aeroporretan geratu zen, irabazi zuen diruarekin, holako autokarabana txiki bat alokatu zuen, eta arekin bidaiatzen ibili izan, da esan zuen, bueno, pintzat parra egin dut, esaten dana, Gaztia ez? esan, ez? Hori egin zuenean, bai, 23 urte. Ez que baketzu, nire lagun Sara, Bai. Australian egonda, olako lanak eta egiten, da, bueno, angurriak jasotzen da, bueno, landan eta Bai. lanien, baina ja, uste, 30 urte daukotzen, ez dakit 30, 31, 32, ja, kendu itxotzue, hori, laneko bisa deitzen dana. Bai, Bai, eta ja olako lanak eta ezin ditxuzu hartu. Baina berak bai hori itzen zaben. Urte baten, Australia edo Zelanda berrira lanera joan, eta gero isa, 6 hilabetezerako, Asiatik bidaiatzeko Bai. aprobetxau. Bitu, sagarren inguruan, estatu batuak aipatu ditugun hontan, Bai. oraindik ez dakite zegati deitzen zaion Nueva Yorkeri sagar handia. Ja, La Gran Manzana, ez? Deitzen zaio. Hori, ez dakite nundik hor etorri zala bade idatzi zuela, ez dakitzen, Nik uste dut baina ez daukala ez dakitela jatorria. han egisa da, nik ez dakit jatorri Bai. zen izango da, baina han egisa da, auzuei eta holan kale blokiei, karratuei, manzana ditzo ziela. Bai, Osa, guk esango da, hemen bi kaletara dau edo ez dakize auzotan dau. han sagarrak. Bi zagarretara daude. Bi zagarretara ze irauta bezu zagar- zagar jaten, ez dakit, ez dakit, ez igual dakit, hortik ez dakit. atorri da, ze iria handia da sagara handia, sagara asko itxunak. Ez dakit, teoriaren bat asmatziarren. Hemen txokolate satitxuak gehitxotza bakarrik erdixa, Vale. ze gero, erretiluan zabaltza ditugunean ja Gero gaietak. gainetik. Gero gainetik, Oso geixa ondo. botako zat. Ta, momentu hori, Vale. heldu da. Zagar kontuekin, bitu, gazteek ez dakit zagar asko jaten dituzten, baina zaragarrekin zirikusia daukan zerbait asko maite dute. Ze ba? Zagar baten ikurra duen telefonoa, ze maitatu dan, Ni gazten artean sartzen az. Bueno, eta jende asko, bitu, hor, zagar, koska indako zagar bat, eta bakizun nundi datorren koska indako zagar hori? Nondik? Teoria esaten duen. Hori da Alan Turingi omenaldi. Alan Turing, hau izan zen, bigarren mundu gerran, enigma zeukaten alemaniarrek sistema pelikula bat, pelikula bat, Oso ona. sistema bat, non, beraien kodeak eta pasatzen zituzten, eta honek deszifratu zuen. Tipo hau gainak gero, homosexuala zan, bere kontrako, egur pila bat eman zioten, eta bere buruaz beste egin zuen, sagar bat hartu, zianuroa sartu zion, eta sagar horri koska eginda. Bai, Bai.
Orduan, bere omenez omen dela, sagar koskatu horren itxura edo logoa edo. Bai. Habitu hori nakien. Bai. A ber, ez dakit beste teoriari dauden. Hau polito da iruditu zait, eta hau botatzen dizuen. Nia gustatu zait benetan. Zer hor, bi teoria ero daude, baina gehienak esaten dute honetara bultza hau izango zala gehien bat. Eta gira da polita dela. Osa, Steve Jobsek bere garaian ez zauen esan nondik zatorren. Hori da jendea teoria. Ba, ez dakit ez nolako zerbait. Baina, bueno, hor polita. Beste zagarran kualidade zoragarrina eta gure etxean gehien erabiltzen dana, bi erabiltzen dira gure etxean. Jateko, gure etxean beti zagarra daude, eta batez ere, bananak eta aguakateak heltzeko, zoragarria dira. Gure etxean, nik normalean bananak eta aguakateak berde aldera, hartze ditut daudenak, eta gero zagarren inguruan jartze ditut, zagarren ondoan, eta 2-3 eguneko kontuan, aguakateak eta bananak jateko prest orduan, zagarrak beti etxean izan behar dituzuen. Hori bai, egisa da. Eta gine garbitzeko, bai. Hori, nire lagunan nukan, bai, aginak, zagarrak, bai, azidoak zure lagunak, hotz garbitzeiak eta existitzen diala. Bai, baina hortik kanpoan basaudero, zagar bat izatea mendian ero ordu asko inbar baituzu, eta egun batzuk inbar baituzu, esaten dute, zagarrak eramatea. Bitxu, apuntatzen dut. Hori, esan zidan, dentista batek. Hementxe gaietak, ikuste duzue, orea, ondokan sobratzen gakula, beste 2 gaieta itxeko, baina gaieta honek asko zabaltzen die. Beraz, labeko erretiluko 6 jarriko itxugu, eta bata besteangatik nahiko urrunduta. Hala gabe, gero itxasten badie edo euren artean, labantxo batekin pasa, eta ez da eze pasatzen. Kuki tamaino hartuko dute, ez? Kuki. Hau da, pertsonako bat. Osea, tamainu erra. Eta sartuko ditugu, 180 gradutara, 10-12 minutu joan gagora ikusten, zelan doia zen. Ni etxean lehen gozaltzeko maite nituen Maria gaieta gurinarekin, eta ni nintzen 6 gaietakoa. 6? 6 gurinakin nahi du esan 12 gaieta, Maria. Zezan bat, gurina erdian, eta bigarrena gainean. Guk nik izaten, 6 gaieta jando daz bakarrik. Ez dut horren beste jan, niri medikura eraman ninutenean dietan daure jartzeko, eta eta gozaltzeko ze jate ditut, eta gaietak, eta nik esan, baina 6 jaten ditut, eta ama esan, 6, gurina, eta beste 6, guztira 12. Baina, ama, txibata, hombre. Baina, eta honekin hau eitea ja nik uste dut horrelako... Bai, horako 6 jatia, ostras, 2 jatia erronka bat iruditzen zait. Bai, ze gainera gogoratu, zagarra bai badaukiela. Eta ontsen bidugu, zagarran betegarrixa edo izango zana. Ez da betegarrixa berez, baina lehen hasieran esan dutzu dut, ez? Gaietia ondokan bero dauenean, koiara batekin zapaldu ingo apurtxo bat, horako zulo forma bat edo sumendi forma bat eiken, esatiarren zehoz, Baina berez, da txiki-txikitsua. Zapaldingo ituzu pixka bat, ez? Hori da, eta basartukot, betegarri hau. Da izango da, zagarra ingo azukriakin eta gurina apurtxo batekin, bitxu hemen lehen, ez dakit ikusi esan, zelan kendu daten. Karamelizatu ingo zu, ez? Bai, bitxu igual, gurina bai jartzeotzat apurtxo bat, ikustu duzu zelako koloria, ze hona, honek kristoneko zaporia emangotza. Oso ondo. Karameluana, edo... Hori, berez isa behintzat. Balen, arrautzak erabili ditugu nontan, arrautzan inguruan askotan hitz egin izan dugu, hemen bakizue, hor, berez oskailurik ez dutela behar, arrautzak, eta gaur egun arrautzak gainean ohiko iraungite data luzea izate dute, ez? Aukeran, oberena da, jaso eta zeituan oskailuan gordatzea, baina jatetxetan azkar jan behar badira, eta gaina gozogintzako eta maionesa egiteko, eta holako errezeta pilo batean, hobeto da, hobeto ateratzen dira, eta arrotzeko baita ere, inbar baitu bizkotxo batero gaur gozo kontua dauzkagun hontan. Arrautzat, kanpoko temperaturan badaude, hobeto da, hotzak baldin badaude baino, ez? Gehiago azkarrago arrotzen dira, eta hori. Baina, egia da, hori jatetxetan da, normalean, kanpoan izaten dituzte, ze badakite aste betean asko jota jango dituztela. Gure etxean egizan, arrautzak dozena o dozena ardi juten nahi zerosten, baina nik dozena bat astean errez jaten ditugu gure etxean. Bai, arrautza frigeitu moduan, arrautza egozi moduan, tortilla egiteko garaian, zego saltzeko batzutan tortilla ere jaten du, eta orduan, berez, ez genuke zertan oskailuan gorde beharko. 2-3 astean jan behar baitu, orduan bai, oskailuan gorde,
ez dauka zentzurik oskailuetan etortzen den, atean etortzen den zulotxoiek, ze berez, arrautzai kalte egiten diona da, temperatura aldaketak, eta guk atea irekitzen doa dut, ez da izan, egia da, ez da gongor nabaria, nik uste dut aldaketa nabaria ez da gongo. Baina hobeto aukeran, beran etortzen den kartoian, oskailuan. Baserrikoa badira, oiei, pekotza eroso sikina baldin badabe traputxu batekin, urraspian ez garbitu. Eta arrautza bate ja, aste batzuk gurekin badamazkita, duda baldin badukau, normalien iraugitze data jartzen dute, arrautza neukitze dute. Duda baldin badaukagu, noizkoa direnero, hor bai, bueno, horrena da botatzea, arrautza bategatik eskara, saberatzago ez pobreago izango. Baina bestela, uretan sartzen badituzue, eta kobra etortzen badira, Seinale txarra. Bai, oxigeno asko sartu zaiola. Berez, porotxua bere azala, orduan beti haizea sartzen joten da. Eta, bueno, arrautza fregitu bat iten dugunean, hola, lehengoa zabaltzen dugunean. Zabal geratzen bada, hori da, gurekin denbora gehiagi badago. Egunean bertan jasotako arrautzak, dira txiki-txikia, trinko-trinkoak, eta zuringoa bildu-bildu-bilduta izate dute gorringora aldutan. Hoie dira honetan. Eta sagar honenak, errege sagarrak. Ez? Bueno, hor bakotzaia egongo da, erresil zagarra, Pink Lady... Bauka beria, baina egisa da, 7.000 barietateetatik aldo zuela edo zein erabili errezeta hoitzeko. Ontxe gabiz, hori, aputxo bat, karamelizatzen, haue bai jogurtakin eta olako fruitu lehor batzukin ona egongo zan, ia hemen. Eta bitu, nik batetik 10 daukat 6-7, gurina apurtxo bat urtu dugu, eta hori panela azukrea apurtxo batekin gehiago, karamelizatzen. Azukria be, ez da bihar pila bat ze, gaietak berez badauka azukria. Beraz, bueno, apurtxo bat orekatzeko, esan zigor. Bako zer ebildeako zenuka? Zer? Soriako hori gurin gozoa. Bau, gurin gozo bat? Bai, 3 gurin daude. Gurina normala, nik gaziezan dut, baina azukriak ez da sekula ikusi. Jatorri izendapena dauka, eta ez da gaur egungo zerbait, Eta azkenean da, gurino pilari jartzen zaion gurinan antzekoa, gurino pilari itzen zaiona almibar batean gehitzen zaio. Orduan berezitasuna badauka baita, ez dala trinkoa beste guk erabiltzen duen gurina moduan. Osa, ez da karratuta meta saltzen. Krematxua da, eta igurtzeko eta zoragarria ogitxi gorki bat hartzen dugu, hor esate dute beraiek omendio ematen dute, ogitxi gorki bat hartzen badu, ogitxi gorki hori beroa zegoteko, eta hor garrantzioa testura krematxu hori izatea, ez? Orduan, bueno, beste osagai bat, 1845 badaude idatzian non, bueno, bakiten hori erabiltzen dutena, eta ni honen aldekoa banaiz, gora Soria eta olako gurina, baina txoko torreznua ez dira zuen sartuko. Ostras. Txoko torreznua behin probatu nuen, hau bada baita, antza Soriako zerbait tipikoa bertara, gerturatzen zaetenean, hango delikatezen dendetan aurkituko zuen, eta momentuan idituko zaizu, ideia zoragarri bat hori erostea. Bueno, originala bintza bada. Eta bintza barre bat edo botako daue oparitzen zuen pertsonan dako. Bai, da berez, azkenian da txokolate bati, zein txerri torresnua botatzen dizkiote, eta... Gaineti dauzka, ez? Danian dauzka. Bai, oza, kurruskari da. Bai, puntu kurruskaria dauka, gozoa, lehenengo txokolatea etortzen da, baina gero geratzen dena da torresnua. Eta da zerroi berezia, nik probatu izan ditu txokolateak, espeletako piperrarekin, gatzarekin, frutu ezberdinekin. Nik kantabre bat antxoaken. Eta? Zen necesidade. Torresnoekin. Baina, karo, ekusten dozu eta erositen dozu. Esan dozu. Honi probatzera mazuzte. Bai, kuriositatea sartzen zaizu, ez? Hori probatu behar dut. Bai, ona egongo ote da. Eta gero egia da dendakoekin da nik, hau, erosik gendun aurreneko aldiz, Sorian ez Burgosen. Eta gero Arnedon izan ginen Gabonetan, eta nire saltzen zuten, ez Arnedion denda batean. Eta esan nion da, ostra, hau probatu gendun da, ta, dendako esan zian. Zuri zer, da, niri ez hitzaidan gustatu, niri ez da ere. Aurrena, itxoin zuena erantzuten nion, baina badago, berak esan dugu, nik hemen bauzkat bezero batzuk, oso sutsua eta horregatik jarritzen dute kartzen, Nik esango notzun, dara nire ustez edo nire uste apaletan, nik esango nagoen sala produktu bat, behin erosten dozula krasisa egiteko, baina ez dauela jendeak errepikatzen. Antza bai.
Ni neukez ekusi izan dut, eta ero paritu nahi dut, esan. Ez baina, bezero... Nuen, eta oparitu nuen batik. Dendakuak esaten zaren jendeak errepika bitxen zara, orduan. Esatzen dut, bera, bezero bat daukar eskatzen diola. Baitu. Eta nik kuadriako bati oparitu nien, zeinei badakinan oso jatun hona da, eta txokolatea askurtatzen zaio, eta torresnoak maite ditu. Eta esan zuen, bueno, januen, Ez da utxarto. Baina, berak hori ikusita gaina, bueno, kontu... Imaginatuko duzuen moduan ez da merkeetakoa. Ez duzuen 2 eurogatik, ez 3 eurogatik, erosiko gehiagogatik. Eta, bueno, balio duena, ze bere lan izango zu, baina, bueno, jake hori balio duen aukeran, presio hortan nahi dut erostea txokolatea. Urrengo batean, oso ona badu. baten bazara erosi da txorienen probauko. Hemen egongo esan ondo egunen batean gauza bitxiak eta probatzeko. Ekarri da, probatu. Eta esperimentatu beraiek. Hori da, gurekin. Gure hau zapaiekin. A ber, hori hartzake badauka bere laborategia eta bereien lana hori da, munduko produktu ezberdinak ekarri eta horiekin froga pila bat egin eta errezetak asmatzia eta zenbat, beraiek onartuta, zenbat gauza pasatu direnan, ez dituztela, ezertarako erabil. Hori ez da taraten, ez? Hori adurizek, hori podcastian... Hori Kristinan podcastean, entzuna benean, bai bardina jo, badauz proiektu batzuk, laborategien geratzen dienak, eta ez dira menura atabatzen, baina, bueno, ematen daue holan esperientzia. Zigor, labiak? Pipi. Honek, bueno, bere den biola bi dau, eta gaieta bai, ostia bie daue, baina nahi dut erakustia koiariana. Bai, inbar diezu, sumendi forma ero eman, ez? Pizka zapaldu, ez? Hori, aterako ez da zu koiara garbitxo bat, bit jartian. Orduan. Ontsa, aprobetxatzen, bero dauzela, eta gaietak, bero dauzenean, malgu hauak die, egingo itxugu, koiara batekin. Zanpatu bizkat, ez? Hori da. Bueno, zanpatu edo danak kendu. Baina bai, ideia da, hori zuro txikitxo bat eitxia. Beraz, itxo ingo, hau itxera, gai daue bai, ostera. Eta, segitxoan etorriko gara, oso, da? Honek? Eta itxoin bat dugu, Bueno, bai, ostin barri, Bueno, hau utzikotzute holan miaskatzen nahi bazu. Segi, bukatu, txokolatik gehiago geratu, gehiago, ointxe gatoz. Betxu sagaronegia, zelako itxura dukan. Holan, ia konpotatuta. Hau, jogur pixkatekin bebai, Patre? Hori bai, joa. Ez du errorra askorik. Jogur bat eta zereal batzuekin? Iuiz ez zaitu gozari bat? Gozari bat, merixen da bat. Eta beren, inditxugun zuluetan, holaxe, gainetik orduan izango da, sagar eta txokolate gaieta bat. Tatin. Tatin, bai. Toton. Taton gaieta bat. Hau, nire amamai guztauko jakon, Baina egia da, Patria, hori, eta interneten asko jolasten dut horrekin, ez? Izenekin. Munduko zagar gaieta oberena. Eta ia zerbait berezia jartzen baizu, kuriositatea deitze egiten dizu, ez? Gozo gintza ezagutzen duen entzako, ez? Tatin gaietak esango, zer da tatin? Beitu ze arrakasta ukizabien oindala urte batzuk kronutek. Osa, kronuta asmatu zan... Zer da kronuta? Nik ezak izan kronuta. Ez! Benetan, Benetan, ez. Basan, olako gozogile batek asmatutako nahasketa bat, ekarriko utxorienera. Nik ez dakit egiten, baina... Eta zer zintzue? Donutza eta kruasana. Eta orduan zan, olako donutzan forma, baina berez kruasana zan... Baina horea kruasanana? Ni probau nahuen, eta zan, donutzan eta kruasanan arteko nahasketa bat, zan, benetan, Karo, hor, azkenean izango zen, orea ezberdinak, gero espezia, donutza badauzka bere espeziak, zaporea, donutza berezia zerbait badaukala, zaporea. Ez? Bueno, zan, forman nik usatu ostorea zala, baina gero glaseatuekin, eta, gauza bat, lizuna, ostorea fermentatua da, hartzitua. Jendea egiten ditu etxean, ostorea indut, kroasana indut. Kroasana ez da ostore batekin, da, ore berezi bat da. Da, hartzitutako ostore bat. Baina, ia balio du. Hau, holan jateko aukeria, bada hau. Baina honek, ondoikan igual, apurtxo bat ostu inbide geixau. Eta nik batzuk egin ditu lehen hau. Honek geixau zabaldu dinak eta moreno txu hau dauzela, honek eguzki geixau hartu dabe.
Tamainoa, hauek bai. Tamainua bai, agune bai, raziokoa. Eta hemen ikusten da, agarra karamelizetagoa dagoela, eta gaietia bai txigortu haua. Berez, aurkeztuko ditugu, ja? Bikain. Hemen gure tatin gaietak. Talen brometan bai, baina igual erdi bana ingo, ez? Bai. Ez que bestela... Gorde pixkat, geroko, padre. Hori da. Oso goizua. Zio, no. Sagartartan olan saporia, nina txokolatiakin da. Ez du razioko bat. Bat terdi. Hau tastatzeko da. Baina taldelan, ez dakit dan ondako duko dan, Bai, dan izango da. Lasai, zuek ekipo, zuentzako bada, eta bestela, txokolate tarta bat egingo dizut orain. Lagunok, esan dakoa, txokolate tarta honen izena, ero abizena, erraza da. Eta horrelakoa da. Erraza eta oso goxoa. Eta horrela prestatzen da. Txokolatea eta gurina Maria bainuan urtzen jarriko ditugu, bitartean azukrea eta arrautzak arrotzen hasiko gara. Txokolatea urtu denean, arrautzei gehitu, gero irina baetu eta gehitu, hau labeko erretilu batean jarri, eta 20-25 minutuz 180 gradutara labean erre. Bitartean, almibar bat egingo dugu, honi menda ostoa bota, 20 minutuz pausatzen utzi, eta beste menda ostuen erdia gehitu, birrindu, eta txokolate tartarekin batera zerbitzatu. Orduan, gehigarri moduan zerbait egitearren ingo dut olako menda saltza bat, oso erraza izango dela, almibar bat egingo dugu, eta gero ostoan erdia infusionatzen, da beste erdia iragazita gero birrindu ingo dugu. Osea, hasierakoa bestela berde iluna geratzen da. Hauek menda ostoak behin egosita. Beraz, txokolatea. Mendak emangotza postria bai oran freskotasuna. Txokolatea eta menda gainera badira zerbait. Kombinazioa after eight. Sortziretatik ostera. Edo, mendin, beste bat ezegoen, beste bat olako... Takit zerbait zien, txokolatina batzuk gero ez zeuden. Horrek, after eightak. Ez, baina... beste zerbait, ez daite, zeon. Baina, egisa da, kombinazioa badala ezaguna. Eta, aipatu ditugu, txokolatea torresnoakin. Txokolatea antxoakin. Baina, txokolatea kakao barik. Hori ez da existitzen. Iteli, ez... Antza hor dauz ikerkuntzak eta Alemanian egin daue holan olo eta zereal hartzitu batzukin txokolate bat, kakao barik, kakaoa ez daukana. Segisa da, krisialdi klimatikoak, egin dauela txokolatia kaltetzia, edo kakao plantazioak kaltetzia. Eitzen izan dugu. Eurite pila bat dauz, lehortiak, eta azkenean kakao plantazioak, gutxiratu indie pila bat, adioz, 2023 urtean, Ganako txokolate plantazioak, izan, 125an, bera. Bai, Hori pila bada, industria baten, ez? Eta orduan, bada bizitzen ontxe probak zeluletatik hasitako kakaoa asmatzeko, aragisa itxenan bezala laborategian, eta esan dako, Alemanian badau, lehengo txokolatea sortu dauena, kakao barik. Eta txokolatea deitu alzai horri? Hore gongo dik, gero etorriko dira, eztabaidak eta etorriko dio olakoak. Niri, egisa da, hemen Julenek aldetzen duzku, zuek preste gongo alzinatekete horrek probatzeko. Hombre, probatu beti dena. Probatzeko bai. Txokotorrez no probatu bau dugu? Hori da. Eta gehiago bai, kuriosidades, ez? Benetan aukiko dau, hori ez, txokolate ilun baten zaporia. Ez egisa da, txokolate txuri bat, kakaoak, ilun baten zaporia gehigarririk botaka bez. Gaur egun gehigarrierekin nik uste dut edo zerrein aldala. Hori da, bai, azkenean, nire mutiak eruzte ditu horrek proteina hautsak, kakao zaporiakin, gazta tarta zaporiakin, da zapore danekin. Baina, hor dago erronka, Bai, kontua argi da, aldaketa klimatikoak, kalte handia egiten ari da munduan zehar, eta, gaur egun normaltzat eta presio esan dezagun duinetan erosteko gai garen hainbat produktu etorkizun batean izango dira kapritxoak. Nire haitxik jamea mai entzuotziet askotan angulalen bota egiten ziela, baina
barra zeudela, eta holako historia kontatu ditu, eta gaur egun behitu ze preziotan jaten diren, erosten diren. Dana aldatzen da. Hau da, Bi eskutara lan eitea. Gizonak ez dakite bi gauza batera egiten. Bueno, haizue. Beto, programa bat aurkezten. Koordinazioa. Bi eskuak olan kosinatzen erabiltzen. Hau da, hau, mutia. Bai. Bueno, hemen esan dakoa gurina eta txokolatea urtzen, eta bien bitartean. Hemen, ondo arrotuta berritugu arrautza hauek. Hau izango da, azkenean bizkotxo bat egingo dugu. Baina neurriak irinanak oso txikia dira. Normalean bizkotxo batean, txokolate bizkotxo bat egiten dugunean, hemen erabiltzen ditun neurri hauek izango zian gutxi gora bera, baina irina hemen bikoitza gutxienez izango luke, ero gehiago, eroia hirukoitza. Orduan, geratzen da... Umela o esea, barruti da oso budin baten antza gehiago dauka bizkotxo batena baino. Kulantan edo? Krematxua, oso krematxua da, eta garrantzitsua da, nik berez gaur 25 minutu txiko izkiot. Etxean 20 minutukin egin izan dut. 20 minutukin geratzen da puntu gordin batean. Kulant gehiago geratzen da. Hor geratzen da kulant gehiago. Baina egia da, merezi duela. Eta probatu, etxeko labean, baina 25 baino gehiago ez zazu egin. Eta orduan asmoa da kurruskari gaineko eta bestea ezea. Bizkotxo honekin ezin ja, inori labana sartu da... Zikinaterako da. Zikinaterako da, bai ala bai. Bai, zikinaterako da, bai. Oso, no. Da, bueno, bakigu kakauan ekoizpenan beherapena drama bat izan dela, baina Frantzian badauki beste drama bat txokolatiakin erlazionatuta. Bai, zera. Eta hau da, guk, adibidez, napolitana bezala ezagutzen ditugun gozo hauek, ez? Nafarroan, Iruñan, garrotiek, honek bat txokolatia eta ostoria daukienak, horrek, Frantzian izendatzeko eztabaida haundixa daukia. Segixa da, Frantziako... Pan ez da pain hau txokolat, erolako bat? Pan o xokole. Pan du xokole, hori da. Pan o xokole. Pan o xokole da leku askotan, edo geixenetan, baina adibidez, Ipar Euskal Herrixan eta beste eskualde batzutan, xokolatin bezala ezagutzen da. Bai, xokolatin ere ikusi izan dut, bai. Orduan, hau heldu da gainera parlamenturatu dana, Ze gobernuai exigitzen jako, ematia ezarpen ofizial bat eta unibertsal bat, olan irizpide unibertsal bat. Eta denak berdin deitzeko. Danak berdin deitzeko. Orduan, batzuk, pano xokole deitzen dutzienok, die 185. Eta eurak argudiatzen dagoela modu ofizialena, liburutan eta agertzen dana, eta historikoki zuzenena. Eta bestiok, xokolatinan alde dauzenak, esaten daue, pano xokole ez dala zuzena, ez da ogia txokolateakin, beste ore bat da, da gozo bat. Gainera, hori xokolatinek, berezi xaua dela, eta hor adierazten dauela gozoa dela, hor da biz. Guk napolitana. A ber, landetan da hor xokolatin ikusi izan dut, eta jote garen, pan du xokolat eskatuta, niko lan eskatzen dudala, denak ulertzen dut, Bai. Orduan, gero bai, badauz, eskualde lan txikitxotan, Frantziako iparraldian, petit pan o xokole, petit pen, bebai etzotzela, kok o xokole, hau izango da, txokolatez betetako oskola, igual forma gatxiko lan desberdina izango da, eta badauz, adierazpen txikitxuak, baina, holan, bi haundixenak xokolatin, eta pan o xokole. Hementxe hori napolitania. Bai, napolitana, beti izan dira. Ez da gizagatxik napolitana, ze berez Napolesetik etorriko zan? Ez, nik, irakurtzen ibilinaz, eta berez Austriakoa da, Bienakoa da, baina gero frantzesek hartu eta eurak, ezagutzera eraman daue. Napoleonei gustatuko zitzaion. Igual, bai, ez dakit, teoriak bai hor mila dauz. Eta antza, Austrian asmatu ziren, baina, hori Napolesetik zatozen edo, horako historia bada, baina aspaldi dala, eta bakarrik teoria die. Hau da, ez da zehazpen bat. Bueno, errezeta hontan, ikusten duzen moduen, dana Alaskarekin batera naziko du. Eskare ibiliko gero, irin hartu, baetu bai ingo dugu, eta eskare ibili behar hor poliki aizea ez hartu, eta dana Alaskarekin naziko dugu, eta inungo misterio gabe, labera jungo da. Labea, esan dizuet, 180 gradutara, eta 25 minutu. Orduan oin, hemen baetuko diot irina, eta jarraituko du, berdin, ematen gure
Agaskarekin eskuz ematen badiozue, bueno, pixka denbora gehiago beharko duzue. Baina, bueno, denbora nerabe gazte bat aldamenean eukinda crossfitera jo baino lehenago, beroketa ariketak etxean itea dauzka. Ai, ez aipatu crossfita. Gaura, justo peluke izara joanaz, hemen, goixien, Miramonera. Eta amaiak, ez da, bakitzu agujetak ez dira inoiz joaten, ez? Horreta, oitxuin bizara. Bai, zera, juten die, egin behar da berriro. Bai, berriro, berriro itxemozu, agujetak geixa, hau? Ez. Gorputza, ariketa egin behar da. Zer dauzkagu hor, toksina pila bat. Orduan ze behar du, toksina horiek botatzeko oxigenatzea behar du. Horretako ze behar du, odela mugimenduan ibiltzea. Odola nola mugitzen da? Ariketa egin da, mugituta, gorputza mugituta. Gorputza mugitzen da, holan, jendeak hau itzen da, holan pila bat. Tiki, barratik, barratik. Ta, ez da behartzen bicepsan da, ez da agujetarik, horrek? En fin, ibili behar da, hemen sekretuik ez dago. Ibili, eta ibili. Erreti hori pasako jazu hor papelarekin daukagana, Patri, mesez? Bai, noski. Bueno, horrelako, behar du erreti bat, desmuntatzen diena hauetakoa, labeko papela, ondo simurtu. Zafina da. Zafina da, ez? Bai. Bizkotxo esan dozunean, ez dutzenaren izango zala... Hemen egia da, garrantzitsua da, neurria, hor, kategun bingaina horre eraman du. Neurria, eta 3 sentimetro diametroko erretilu bat, da tamaino bikaina, ikusten hemen, neurrian, eta oin, hau, labera jungo da, eta gaur esan dago, 25 minutu, baina aurren egoan nintzazu 22 minutu, kusiko zue, nola gehatzen da. Eta labea goitik eta betik, haize gabe, 180 gradu, 25, emango izkiot. Eta hoi azalduko izuet, menda saltza nola egin dudan, ze denbora joaten nahi zaigu, eta hemen indudana da almibar bat. 200 ura, 60 azukrea. Irakin duenean, menda ostoak bota izkiot bertara, eta 20 minutu hemen utzi dut infusionatzen. Zein dut orain, zapore gehiago izateko, eta kolore polita, gainerako menda osto freskoak bertara botako ditut, hori iragazingo dut, eta dena birrindu ingo dut. Besterik ez dauka ezer. Eta hau izango da, lagungarri moduan, joango dan saltza gure, hau, berde-berdia geratzen da. Polita da, eta hau gero gamerutzen. Eta hau berde-berdia geratzen da. Eta hemen ikutu holan bihurri bat iteko, albaka pixka bat ere, freskoa da, eta oso ondo geratzen da baita. Noizean behin, dolako gauzak probatu, nik etxen, inoiz erabili izan dugunean txorienen errezeta baterako, lako belarren bat, eta gero horretxean bultaka geratzen danean, inoiz izan du, saltza berdea, albaka, inuen egun batean, saltza berdea albakarekin. Saltza berdea, lehatza? Saltza berdea, lehatza albakarekin. Ostras. Vale, txoko terrezno. Vale. Egin nuen, jangenun. Baina ez dut berriro errepikatu. Esperimentatu egin bida. Konturatzeko, ze gustatzen gatzun, ze ez? Bai, eta... Igual, atara... Imaginatzen zoragarria zerbait atara basan da, eta asmatu dala, eta hori gero patentatu egiten dut, eta berazten naizela. Ez dut pentsetan baina, gero... Ilusio ze bizitzen da. Hor daukat, Pikotearen lehengusuak, Galderrek egindako pelikula... Aberatxena. Aberatzen sukarra, eta hilingo nitzake. Pelikula berezi du, da oso Galderrena da, Galder berezia zan, beti izan da. Berezi, artista, Galder da, artista bat, eta gomendatzen dizuen pelikula hori ikustea, ematen du buruari emateko, pila bat, Bueno, lagunok, hau da saltza, falta zaigu, txokolate tarta. Atera eta ostutzen denean, jatera. Sare sozialetan moduan, ez? Labanakin iten da baina. Atzamarrakin, hobeto. Labanakin apurtu imosa. Atzamarrakin apurtu da, pentsa. Bueno, hemen, gure menda saltza irabazita, hau, zabaldingo dugu lan. Azkenean da, ondo gero bustitzea nahi dut,
Mina guztietatik. Pak, eta, bueno, txokolate tarta ikusten duzu, labana, zikina atara behar du. Hartu. Segona. Ja, apurtuko da dana. Papelean sartu diot. Hortxe. Papelean sartu diot, eta bira, Horrela. Brownian testura, ematen da bai. Samurra oraindik. Benetan, jango duzu, eta da budin bat. Eta egia da, egunean bertan. Gero, usten baduzu egun batetik bestera, lehortu iten da, eta gogortu iten da pixkat, gozua dago, baina testura berezia txokolate tarta honetan, eta ikusiko duzue. Goiko kurruzkaria eta bekoa krematxua. Bidele. Ja. Ui. A ver. Pigatu iten dut, pigat. Menta barik probatzia, ia dan. No, Atzekaldeak uste zuen, nola ja pixkat gogortzen den gehiago. Bai, gero bizkotxo gehiago testura, ez? Oso goxua. Eta batez ere oso erraza egiten, beraz, ez daukazu aitzakirik txokolate erosi, eta egin etxean. Eta bihar, no sé. Eta bixar hemen jarraitzen dugu, astia martitzena, beste bierrezta goxo. Eta osagai berri bat, inoiz ez dena egon hemen. Bai, sorpresa. Ale, agur.